aurkitzen duguna da ikasle horiek sentitzen dutela arrazializatuak izateagatik, ezaugarri fenotipikoengatik, jaskeragatik, ez dakit emakume musulmanen kasuan adibidez, zapia eramateagatik, behin eta berriro esaten ibili behar direla, bertakoak ere badirela, ez? Hortik kanpo izten ditugula beraien itxurengatik eta askotan ematen du baldintza batzuk bete behar dituztela bertako izateko, ez? Besteok bete behar ez ditugun baldintza batzuk. Hain zuzen aurreko galderan esaten nuen bezala, askotan banaketa egiten dugu guta besteak, eta bestekotasun hori azpimarratzen dugu, eta identitate pluralak egiten diguna da eskua luzatu eta apur bat bere baitan hartu, bertako ere izan zaitezkela, eta dudari gabe zure jatorriari utz egin gabe, bai hemengoa, bai hangoa izan zaitezkela, eta ez daukazula zertan aukeratu behar bata eta bestearen artean. Hori neurri baten hori azpimarratzen du, elkarrekikotasuna, elkarre ulermena, eta identitate eraikuntza horretan, familia atzerritarretik datozen seme-alaba horiek aukera izan dezaten, bai eskolan, bai familian, bai gizartean. Bai, badauka, inklusioaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu baita ere hezkuntza arrazistaz lan egiteko autu horretaz, baina bada egia inklusioaren txapelpean doala, edo zapipean doala, baina bereziki egin behar dugula indarra, aniztasun horiek, askotariko egoera horiek aintzat hartzeko, lantzeko, eta hori da, hain zuzen, kulturartekotasunaren kasua, bera.